Gaur bi filmeri buruz hitz egingo dut. Lehenengoa La Estrella Azul, Javier Maziperen luzemetraia, zuzendari berriak sailean, eta bigarrena La Memoria Infinita, Maite Alberdirena Perlak sailekoa. La Estrella Azule kontatzen du Maurizio Aznar Müllerren historioa, bizitza errealan existitzen gizon bat izan zen, 80. hamarkadan rock musika talde desberdinetan abeslari bezala aritu zena, eta krisi garai batean zegoela erabaki zuen Argentinara jutea beramak asko entzuten zuen musikari baten etxera. Eta bidean doala, bizitzak beste norabide bat hartuko du, eta bukatuko du Carlos Carabajal eta bere familiaren etxean. Carlos hau izan zen txakareren aita edo deitzen zaiena, bertako musika estilo bat. Eta bertan ikasiko du pixka bat musika berriro maitatzen, berriro gozatzen, bere musikarekiko dezekan harremana, bueno, nolabait, berriro moldatuko da horretara edo. Eta asko gustatu zait musikarekiko maitasun hori arnasten du pelikula guztiak, ez? Eta badauka errealitatearekin antzakan puntu bat, bere bizitzan oinarritu zelako, baina badaukare fikziotik, eta Javier Mazipek erakutsi egiten dugu nolabait fikzio hori, kamara atzeko momentuak ere ikusten ditugu amaieraldean, eta asko gustatu zait nola garatu duen egoera hori. La Memoria Infinita Perlak sailekoa da, Maite Alberdik zuzendu du, txiletarra bera, eta dokumental bat da. Jarraituko ditugu Augusto Góngora eta Paulina Urrutia, bikote bat dira. Txilen nahiko ezagunak dira. Augusto izan zen kazetari bat, diktadura garaian ahotsa ez duten horien lekukotzak jasotzen ibili izan. Eta Paulina Urrutia aktoresa da. Augusto hori Alzheimerra diagnostikatu zioten 2014an eta Maite Alberdik eskatu zion bikoteari garapen hori edo dokumentatu zezaken. Oso gogorra da pelikula, esango nuke lehenengo minututik dela gogorra, baina baita ere oso goxoa da eta asko gustatu zait nola erakusten duen bikote horrek nola egiten dion aurre edo nola egokitzen den egoera berri horretara eta nola behaien arteko maitasuna ez dakit nola pixkat inspiratzaia ere baden. Oso hunkigarria eta bueno, esateko amaieran filma amaitu zenean isiltasun osoa egon zen aretoan, ez zen inorra altxa eta uste dela lehenengo aldian nik hori bizitzen dela zinemaldian. Quiero estar contigo toda la vida.